Patxi errementari, gaizto eta bihurri. Patxi errementaria erabateko gaiztua omen zen. Behingo batean, infernuko deabru bat bidali omen zioten. Patxi infernura eraman zezan. Hala, deabru hori goizien, Patxiren zutegian agertu omen zen. Patxi han ari zen lanean. Aldian behin, txingura gainean, mailua edo auzpoari eraginez. Txingarrak astintzen, aizkora bezara hortzetan zeko burdin tresnak zutan lantzen. Egunon, Esan omen zuen deabruak. baita hiri ere. Egundoko gaiztua izela eta infernura eramateko asmoz etorri nauk. Ez dut gaizki esana, baino lehenago goxari mokaua egin dezagun. Banoa, Eta ala joan omen ziren gozaltzera. Biak mailan jarri omen ziren, eta baita gozaldu ere. Gozaldoan jaiki omen zen Patxi errementaria, eta deabruari honela esan omen zion. Bai, orantxe abia gaitezke. Deabrua hasi omen zen nagiak ateratzen bezala, baina ezin omen zen inola ere jaiki. Maia alderdi hura pikea zigurtzita omen zeukan Patxik. Eta hantxe eseita gelditu omen zen deabrua gixajua. Patxik, bertan eduki omen zuen deabrua 3 urtetan. Harik eta zuaz berotuta pikea urtu zion arte. Deabrua bere burua libre ikusi zuenean, laizter aldegin omen zuen handik. Patxiri gehiago erreparatu gabe. Patxik berriz, gero eta gaiztakeria handiagoak egiten jarraitu zuen. Halako batean infernutik beste deabru bat bidali omen zioten. Infernura eraman zezan. Aurreko deabruak esan omen zion bigarrenari. motel, Patxik mailan jartzeko agintzen badik, ez adi jar. Bigarren deabru hori, goiz batean Patxik zutegian agertu omen zen. Egunon, Esan omen zion Patxiri. Baita hiri ere. gaiztakeria gogorrak egiten omen dituk munduan eta infernura eramateko ordena diat. Lehenengo goxari mokadu egin dezakegu, ez? Joan gaitezke? Biak Patxiren sukaldean sartu omen ziren. Jarri mailan, adizkide. Esan omen zion Patxik deabruari. Ez zaukat mailan jarri beharrik. Ez zan adi, orduan, nigo saldu bitartean, horko zizoi horretan. Hainbesteko bidaian etorrita, nekatuta egongo aizeta. Ondo zan daduk. Eta hola etzan omen zen zizaiu gainen. Patxik gozaldu zuenean, Bai, orantxe abia gaitezke. esan omen zion deabruari. Baina deabruak eginagatik ezin omen zen jaiki zizaio gainetik. Zizaio ere pikea zigurtzita eduki Patxik. Eta han eduki omen zuen, ura ere 3 urtetan. Harik eta azkenik pikeak zuak urtu zion arte. Askatu zenean, hankakari zituela aldegin omen zuen infernura deabru gixarajuak. Patxi errementaria berriz ere munduan geratu omen zen. Eta lehen baino, gaiztakeri handiagoak egiten. Patxirena ez zela gizabidea, eta berriz ere infernutik beste deabrutxo bidali omen zioten. 3. deabruari honela esan omen zioten aurreko biek. Motel, Patxik mailan jartzeko agintzen badik, ez gero jarri, ez zitzailuen etzateko zaten badik ere. Ondo zegok, esan omen zuen deabruak, eta mundura aldegin zuen. Halako goiz batean, deabrua Patxiren zutegian sartu, eta egunon esan omen zion, Baita hiri ere. Gaiztakeria erabat emandaz agoela ziote denek. Ez aldukorrela? Ez duk hori egia. Bada nik infernua eramateko ordena diat. Eta joan egin beharko dugu. Ez dut gaizki esana, baina lehen da bizi gozari txiki egin dezagun. Behinik behin jan genezake. sukaldean sartu zirenerako, Jarri mailan,
esan omen zion Patxik. Ez zaukat jarri beharrik. Ez zanadi orduan holko zizailuan, hainbesteko bidaian etorrita, nekatuta egongo aizeta. Ez netxok nekatuta. Motel igoadi orduan hor atariko piku gainera. Eta janezak nahi duen adina piku. Nik bizigarri pixkat hartu bitartean. Pikuak ederrak zaude eta. Bai, hori egingo diat. Ondo esan duk. Deabrua piku gainera harin igo omen zen. Gosari txiki egin zuenean, atera eta deabruari deitu omen zion Patxik. Baina deabrua ezin omen zen jaiki. Pikua ere pikuaz eginda egon eta deabrua han erantzita gelitu omen zen. Eskolume guztiak egunero harrika egiten omen zioten deabruari. Hau deiadarkaritzen omen zen, baina Patxik entzungor egiten omen zuen. Eta 3 urtez bertan eduki, harik eta pikea zuaz berotu eta urtu zuen arte. Errementaria berriz ere munduan gelditu zen. Denbora joan eta denbora etorri, azkenean Patxiri ere heriotza ordua iritsi zitzaion. Hil ondoren, mailua, burruntzia eta tenazak hartu eta inpernuko bide hartu zuen. Mailuaz inpernuko atea jo eta barrutik. Nor do, Patxi errementaria? Bere erantzuna. Hau entzutean deabor guztiak atari eustea bildu ziren. Patxi errementaria zarez edin. Deabruetako bat errementaria zagautuko zuela eta atezurutik begira jarri zen. Burruntzia erabiliz begia atera omen zion. Beste deabruak hitzetik ezagutuko zuela eta belarria jarri omen zuen atezuluen. Errementariak tenazez baliatu belarriak kendu omen zion. Azkenean, inpernuak ez zuela hartzen eta errementariak zerura omen zuen. Jo zuen zeruko atea eta San Pedro galdetu omen zion. Ea zein zen? Patxi errementaria? Erantzun omen zuen. Eta San Pedrok ez zion zeruan sartzen utzi nahi. Orduan andere zahar bat azaldu zen ate onduan. Eta Patxi errementaria ikusi zuenean oso larritu zen. Eta bere biziko ondo esanez, errementariari hasi zitzaion gizon benetan ongilea zela esanez. Beldurrak eraginda noski. Honelako gauzak entzunda, San Pedrok zeruko ateak iriki zituen eta errementaria sartu. Patxi errementaria zeruan aurkitzen da.